Berter izen gaeliko bat da eta erran nahi du anaiak. Eta gure taldearen izena da, eta deitu dugu, zeren eta ene anaiarekin, Patxirekin, bikote bat egin dugu, eta anaiak girelarik, Berter deitu dugu gure taldea. Hasi gira 2021ean, duela bizpahiru urtetik egiten genuen keltik musika jadanik, folk modan, eta egin nahi genuen folk modan gehiago, ostatuetan jotzeko, eta gure lehen kontzertua egin dugu Hermion itsasontzian, 2021ean, kontzertu moduz, eta ongi, biziki ongi pasatu zen. Txikidanik entzuten dugu musika hainitz eta euskal musika bereziki. Hor, atxematen dugu hainitz irlandes eta keltika soinu hori euskal musikan. Sultan Belek garaian hartu zuen ere kolpe hori, Oskorriko kantuekin ere, Tapia eta Leturia izan dira ere hainitz musika hortan, eta Kepa Junkera batez ere. Eta musika hori hainitz entzunez egia belarria hortan ginuen, eta gogoa ginuen gero gehiago sakontzea musika hori. Gogoa ginuen zinez keltika musika erakustea, eta ez bakarrik irlandes musika. Eta guretzat keltika musika zabaltzen da, Quebecen badute musika hainitz hori, Galizian entzuten da ere, joaiten gira ere Zeelanda Berrirat. Gutxi gora bera izaten da nun itsasontziak badiren eta portuak badiren, keltika musika jotzen dute, kasik, pirata giroan. Julen eta Patxi Bridier baionarrak 2018an sortu zen rock punk irlandarra egiten zuen Tricky Blinders taldean aritu ziren. Hor ernaldu zen Der bikoa osatzeko hazia. Irlandar errorik ez badute ere eta bertan bizitzen egon ez badira ere, uhartera bidaiatu izan dute bertako kultura hobeto ezagutu eta Euskal Herrira ekartzeko. Baituzu ohiturak live session delakoak. Orain pixka bat hasten da Katie Davis ostatuan hor hilabete guziz, baina Irlandan baituzue ostatuetan egun guziz edo aste guziz jendeak etortzen dira musika egiteko. Bi moldetan pentsatu dugu gure taldea, lehendabiziz ostatuetan musika egiteko bakarrik, eta gero gehiago kontzertu gisa nun esplikatzen ditugun, musikak nondik heldu diren, zein garaiekoak, eta tresnen ere esplikatzeko, ez da tresna ezberdinak baditugu. Nik jotzen dut irlandes buzukia. Greziatik heldu den gitarra bat irlandesek pixkat moldatu dute heien maneran, eta 8 hariko gitarra bat da. Hari bakotxa doblatuak. Eta emaiten duen soinua nun bi gitarrak elgarrekin jotzen dutena. Eta horrek du pixkat hori emaiten, soinu irlandes hori emaiten. Hasteko ni flauta jotzen dut, eta flauta desberdinak baditut. Hasteko badut tin whistle, tin ingelesez erraiten da txikia, 6 zilo bakarrik batzuekin, eta horrekin kasi kantu guztiak egiten ditut. Eta badut low whistle, handiagoa dela eta soinu apalagoak egiten dituztena. Eta horrekin, badituzu Irlanda musikan doinuak egiten dituzten instrumentuak, baduzu flauta, baduzu bi bulina eta kornamusa. Eta nik hartu dut hor kornamusa hori, hor dira elektroniko kornamusa bat. Berriki Baionako Katie Daly's taberna irlandarrean izan dira San Patrick's patroiaren egunaren kari antolatu dituzten kontzertuetan, eta baita Loga antzokian ere Sorotan Bele taldeak Baionako Harmoniarekin Lapurdiko hiriburuan eskaini zituen bi kontzertuen aitzin giroa berotzen. Datozen hilabeteetan ere seguru izango dugula aukera beren musikaz gozatzeko, baita formatu berri batean ere. Nahi ginuen hurbildu euskal dantza musika eta irlandes musika. Eta zergatik ez sortu mutxiko dantzaldi oso bat irlandes tresnekin. Hortan ari gira, saiatzen xekatzen zein soinu ateratzen ari ginuen hortik, dantzaldi folk tradizional oso baten sortzeko irlandes soinuekin. Eta zuen herri, ostatu eta xokoetan heien musika eraman nahi baduzue sare sozialetan atzeman ahal dituzue, baita beren emailean ere. Han artean, Morrigan dantzaldia beraien azken proposamen honekin doakizue gure gaurko agurra. Izan untxa, eta bihar arte. Musika.